Hainbat hilabetetan zehar landu da, gaur hemen eztabaidatu eta onartu dugun txostena. Eta orain aipatuko dizkizuegu konferentziaren goraberak eta baita ere onartu den txostenaren laburpentxo bat. Baina aurretik, komentatu nahi dut, nola gaur gogoan izan ditugun lau pertsona, sarearen bultzatzaileak, sarearen sortzaileak, eta gure lau urteko ibilbide honetan galdu ditugunak. Jose Luis Álvarez Enparantza Xilardegi, Sabin Intxaurraga, Josean Lizarribar, eta Ramon Labaien. Beraiek lan handia egin zuten sarearen hasieran eta ibildaldi zati handi baten ere, eta gaur gogoan ditugu, ze azken baten, beraien amezak, beraiekin konpartitu izan ditugun amezak dira sarearen helburu. Eta bueno, beste barik orain hitza hartuko dute Unaia Paulazak eta Garbine Buenok, batak euskeraz eta besteak gaztelerazko itzulpena egingo du, eta beraiek azalduko dituzte gaurko konferentzia honen nondik norakoak. Azken hilabeteotan, sarekideen artean burutu dugun hausnarketa eta eztabaida prozesuaren emaitza da gaur onartu dugun txostena. Aurrerantzean, datozen bi urtei begira behintzat, gure jardueraren ardatza markatuko duen lan tresna izango da. Edukiaren ideia nagusiak era oso laburrean azaltzen arginduko gara. Euskal independentismoa garai berri baten sartzen ari da. Honen arrazoiak Euskal Herritik kanpo eta baita hemen bertan ere bilatu behar ditugu. Kanpoko arrazoien artean, Eskozia eta Kataluniako prozesuek ematen diguten bultzada dago batez ere. Eta barrupen artean aldiz, eraginkortasun handiagoren bila, Euskal independentismoa egiten ari den metamorfosia. Kanpotik eta barrutik datozkigun aldeko haize hauek aprobetxatuz, bi dira sarearen ustez estatua lortzeko gai izango den independentismoak dituen erronka nagusiak. Euskal Herrian bizi den jendearen gehiengo zabala independentziaren aldeko bihurtzea lehenik, eta Euskal Estatuaren bidean jende multzo hau aktibatzea bigarrenik. Bi helburu hauek lortzeko, independentismoaren baitan jada ematen ari diren aldaketa batzuen sakontzea ezinbestekoa dela iruditzen zaigu. Aldaketa hauek, independentismoa egituratzeko orduan abertzaletasuna dituen ezintasunetan dute oinarria. Gero eta biztakoa gada, abertzaletasunarekin bakarrik ezin dugula euskal jendartearen gehiengoa independentismora erakarri. Abertzaletasunaz gain, beharrezkoa dugu bide berriak irekitzea. Abertzalez diren independentistak ere behar ditugu. Abertzaletasunetik haratago doan independentismoa da sortu behar duguna hortaz. Independentziak soiliek abertzalei begiratzen dien proposamena izateari utzi behar dio, eta Euskal Herrian bizi den pertsona orori egiten zaion proposamena izatera pasatu behar du. Zentralitate erabatekoa lortzera jo behar du. Independentismoak zentralitatea hartzen duen neurrian sortuko baitu aktibazioa. Zabaltzearekin batera, bigarren ezinbesteko baldintza independentismo eraginkor bat sortze bidean. Sarearen ustez, momentu hauetan, goian aipatu ditugun bizutabe horietan oinarritzen den independentismo berria sortzen hasia da. Nahi baino politikiago bada ere, Euskal Estatua lortuko den independentismoa hasiera gauzatzen. Independentista sareak prozesu honen agente aktiboa izan behar du, eta Euskal Herriko jendartearekin batera, Euskal Herria independente batera garamatzen bidean bultzatzen jarraituko du. Diasporari dagokionez, egin dugun lanak bere fruituak eman ditu, eta iraunkorki lanean ari diren taldeak ditugu. Jauzi berri bat emateko garaia da, diasporako guneek normaltasun osoz sarean parte hartzeko apostua egin behar dugu. Antolaketari begiratzen badiogu, lau urtetako ibilbideak ematen digun esperientzian oinarrituz, gure antolakuntzari astinaldi eder bat eman behar diogu. Sareko lana lehenesten duten pertsonez osatutako dinamizatzaile sare zabala eraiki behar dugu. Euren eskuetan egongo da gehien bat gune desberdinen jarduera sare osoaren dimentsioan kokatzeko erronka. Eurek osatu behar dute sarearen bizkarrezurra. Autofinantzeketa da kontutan eduki beharreko beste puntu bat. Gure sareak sensibilitate guztietako independentisten topaleku eta elkarlanerako etxe izateko
independentista izateaz gain, independentzia ere, independentea ere izan behar du. Horretako, gako nagusietariko bat autofinantzaketa da. Geu gara sarea, eta autofinantzaketa da sarearen oinarrizko irizpideak eta filosofia mantentzeko bermea. Jauzi berri bat egin behar dugu gai honetan ere, sarekide kopurua handitu behar dugu. Mikroaportazioa edo kuota txikien aukerak jende askoz gehiagok bere ekarpena egitea albidetzen du, eta hori izan daiteke autofinantzaketa indartzeko bide bat. Azkenik, gure lan plangintzan dugun lehen eginkizuna 2014ko abrileguna da, aprilean 20an sareak deitzen duen urteroko mobilizazio nagusia. Iruñean ospatuko dugu eta berriro ere abrilegunak zabal, anitz eta parte hartzailea antolatu nahi dugu. Sentsibilitate guztietako independentistei zabalik, Euskal independentista guztiok elkarturik gure nahia eta indarra erakusteko eguna, Euskal Herriaren eguna.